eta horrek immobilizaziorako joera ekar lezake. Baina guk aspaldi ikasi genuen kolpatzen gaituen sistema kapitalista, ziseteropatriarkal, kolonial eta arrazistak darabiltzan estrategien ondorioak besterik ez direla. Eta ez garela batzuek nahiko luketen bezala etxeak eratuko, isilik eta hotzan. Askotariko zapalkuntzak betikotzeko egiturak martxan ditu aipaturiko sistemak, gorputz eta lurralde bakoitzean era batera edo bestera lurreratzen direnak. Baina ezberdinkeriak areagotzen ari diren garaiotan, zapalduak are zapalduago dira eta boteretsuak are boteretsuago. Eta hori errealitate materialetan ikus dezakegu. Etxebizitzarako sarbidea nor duen eta nork ez. Baliorik gabeko lanetan nor dabilen eta nor ez. Ea nork egindako lanak diren prekarioen, nor den hainbat eskubideren jabe eta nor ez eta abar. Finean, nor kolpatzen duen geroz eta gehiago sistema kapitalista, ziseteropatriarkal, kolonista eta arrazistak. Azken urteetan, asko izan dira Euskal Herriko mugimendu feministatik martxan jarritako borrokak. Indarkeria matxistaren aurkako protokoloak, espazio seguruak sortzeko ahaleginak, zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldeko greba feminista orokorra, tokian tokiko problema